Eso, gaur egingo dugun platera izango da arroza luze egosia, curry saltsarekin eta salteaturiko barazkiekin. Ikasiko dugu nola egosi behar den brokolia. Lehengo hau zengo duguna da moztuko ditugu hola sorta hauek. Hola. Vale, alde batetik an, hau dugu. Hau, handia denez, erditik an egingo dugu, horaxe. Baina bestela, nire esan guke, ondo daudela. Zeingo dugu zurtoinekin, ba, hola, eta atzeaka botako dugu. Hola, atzeaka, eta... Eta, eta hor dugu. Eketuko dugu pixkat, baina ez ondo dago, bueno, bian benkendu. Eta horrein, zeingo dugu? Ba, hola. Hau ere, jandaiteke, baina oso xamurra da. Oso goxua da dago. Badegu ura irekitzen, orduan, lehituko jogu, gatza. Eta nola ez, orain, brokolia. Hor dago ja, irekiten. Bueno, ja, pare bat minutu dara matza. Hor dun ja. Ur, hotzara ateako dugu. Eoskera eteteko. Horoxe. Bale, hori bai ja, hoztu inda. Hor dun, oso garrantzitsua da. Urak entzia. Horrela, badegu prest brokolia salteatzeko edo zein gauza egiteko. Ikusi ze kolore politxa daukan. Dukau hemen lapiko bat, gautatzen dugu arroza. Baita gura ere, eta azkenik gatz pixkat. Gazten gulu pixkat, eta sutara jarriko dugu atope. Tapatuko dugu, eta irekiten duenen jetxiko dugu sua, oso basu jarriko dugu sua, eta utziko dugu egosten 8 minutu. Itzaliko dugu sua eta beste 8 minutu utziko dugu hola itzalita, baina hor bertan. Eta orduan ja, izango dugu arroza egosia. Eta orduan orain ingo duguna da, prestatuko ditugu barazkiak. Hortarako daukagu hemen baratxuria. Hemen daukagu tipulina. Tipula ere izan daiteke, eh? Orduan, lau zatitan ingo dugu. Eta, ba, hola xe moztuko dugu. Hau hola dagoenez, ba, hola. Hemeni, askuz den zari apioa, orduan, ni botatzez, apioa. Hola xe, eta berdin berdin egite, eh? Eta, ba, zaiztue gustatzen, ba, ez bota. Eta zein barazki bota dezakezu hemen, eh? Ni hemen adibidea eta indet. Bueno... Paretxikoak, baberdin... Shiitake, ba shiitake ere... Zatia honetan. Kau kuiatxoa... Baberdin... Erditik amostuko dugu... Eta berriz...
Erditikan. Eta gero ya. Hemen daukagu piper berdea. Eta falta zaiguna da piper gorria. Hemen daukagu piper gorria. Ba. Hemen kenduko dugu pixkat. Parte txuri hau. Horaxe. Eta ya. Dena prest, baratxuria, piperrak, kuiatxoa, apioa, tipulina, erretxikoak, eta atzean brokolia. Bueno, orain egingo duguna izango da, salteatuko ditugun bazki guztiak. Hortarako, olioa virgen extra olioa, beti bezala. Eta bakizuen ni beti hasten naiz baratxuriarekin. Orduan, gehitzet baratxuria. Orduan, orain izango dugu, gehituko dugu apioa. Tipulina, piper gorria eta piper berdea. Eta salteatuko dugu baratxuriak. Botako dugu gaz pixkat, baratziei. Bueno, badego hemen ja, baratzi hauek salteatuak. Orduan, zeingo dugu, bagaituko dugu, kuiatxoa. Hau ja, urre jago daukate. Tarretxikoa, platera, hemen sitakea. Ba, betenak, gehituko ditugu. Eta salteatuko dugu pare bat minutu. Bueno, baditugu dena salteatua, falta zaiguna da brokolia. Ordu nahi, brokolia gaituko dugu. Eta minutu bat gehiago emango diogu. Piska bedotzeko. Bueno, alde batetikan badegu hemen barazkia salteatua. Lapiko hontan daukagu arroza ja egosia. Kurri saltza. Hemen daukagu ja platera, eta bukatzeko salmaldon, gatzamaldon pixkat gainetik botako dugu. Eta tantxa bat olioa.